Atzaldeon, Juanjo, atzaldeon Mikel, mi esker saiontako gonbidapena jasotziarren, batxare, hor zabeten entzulei eskatu barkamena, Skypeetik arazo tekniko batzuk eukitzu, eta horregatik pixkata atzerapena konexio honetan. Gaurko gaia da, Juanjo eta Mikeleko betu azalduko dugu, baina gaurko gaia da, azkenean munduko kirolik azkarrenan, pixkate, dengo gauzak kulturia pixkatekin jakinaraztia entzuliai, eta bigarrenek, ondoren gorronkak ikusti ez da, hain kirol famatu izan dana, aber zertan datzan, ez, gaur egunean, da, pixkate lehengoa behira. Orduan, ordu beti inguruko saiotxo bat jorratuko dugu. Ni moderatzaile pixka lanak ingo txut, galderak inaz. Eta, hemen dakau bi esperto, ze azalpen emate diguten, eskakina dienentzako ere, zer gauza erakusten diguten, da horrekin, entzulia bentsat, aldan gustoruen, da aldan informazio gexenakin jarraitzeko. Orduan, ez da egit, Juanjo eta Mikel presa azteko, bai? Bai. Bale. Kasu honetan, edade kontua Juanjo alde batean lagata, porque erronkak etorkizuna behiratu egian, Mikelekin hasiko naiz, ondo irutzen mazazu. Bai, oso ondo. Mikel, gero Juanjo berdina galdetuko jo, baina momentu hauetan, azkenian, konfinamentua, pandemia garai hauetan, lehenko printzipalena, importantiena jakitzea, ze moduz zaten, zeue, familixan, ze moduz ere ondizuen konfinamentua, eta, igual, azkeneko emandian urratza dagoekin, igual arnazgune txiki bat hartu dugu, ezta? Eta, igual, jakitzeko ere jendiak ez, pixka pertsona mailan ze moduz zaudeten, familian. Azkenean nik uste aurretik zakan esplikatzea baino hobeto eruan deula, ez dela, eta guain, eman digute libertade honekin kirola ertetzeko eta ordu horrekin nik uste bizitzea eman dutela, ez? Azkenean haize pixkat hartu, burua espejau, azkenean hainbeste ordu etxean sartuta, igarretzen da, ez? Ondo bestela. Zu Juan Jose esango zinuke, familia aldetik, zuk igual zaitasun gexo, semiek etxien eukitzeko, igual burruka gexo moda, ez? Konfinamentu honekin, tensio momentu gexo eukiko. Nahiko etxekua dira da, ondoz, egiz esan Mikelek esan duan bezala, pixkat agobiantia bada, ez, beti etxian sartute dira. Baina, nik nire lantxuen de pelotakin da nire gauzak, eta, preparau, aukean geroko. Lana aurratu zu. Egin da egon goia geroko ere. Lana aurratu zu. Bai. Gauzak ere positibo ikusteko, hori egin. Ez dela ezin munduan hori da, bai. Oso. Beti bide garra ingenioa momentu hilak aportzeko. Hori da. Mikel, pixkat batxare entzuleak ikusteko, zenbat urtekin hasi zinen zesta, ez? Gaur egunean zenbat urte askazu batxare, ez? Da, gero, jakingo guztako zakun jakitzia, nola hasi zinen batxare, ez? Zestan mundu honetan nola murgildu zinen? Hasi nintzen 8 urtekin, 7-8 urtekin hasi nintzen, eta akordatzen nintzen burria asaro guentan izan zela. Ni nire konduzen nintzen hasi, nik anai biki bat dagat, eta behat lagun bat hasi zian zesta puntuan, azkenean hortik, pare bat hilabete hau, inbirixazo, neuk ere hasi nahi, da azkenean neu ere hortik hasi nintzen zesta, eta gaur egun arte ez, gaur egun 10 urte, 12 urte dama dozkiu kirol honetan horgazten. Eta, Juanjo, zure kasu adibidez, zuke apurtxo bat gazuta, nola izan zen? Gainek araixak desberdinak izango zian, ez? Azkenean, igual, kirolare telebistan beste modu bat ikuste zen, da... Bai, zestia etzan gaur egun bezala ikusten. Pelota famauak zozen eta danok zakigun zestia zertzan da dana, baina, txikitxan ni junitzen frontoira lagunakin, da hasi ginen zestaz, da halako batian,
segi da ondo guaz, da hola isen, gaur egun bezala, ez launakin lehenengo hasi, eta gero, ikusi separatzen da. Bestek ez, hori 9 urtekin, esate izut. Oan pixka lehenu azten dira, 7 urtekin, da hori, baina... Azkenian lagunak etxeuen zeuke intxezuz, Bai. Edade hortan lagunakin etxezuz gauzak, bai futbolian, bai zestaz, bai edozein deportetan. Orduan, betira ni postu etxe nahi, lagunakin hasi ginala zestaz etxen, da behatu, no arte aio ginen, azkenean. Hori da, gauzia. Gustokua egin da, gustokua egin. Eta, Juanjo, zu izan zu lagunakin, ez? Da, lagunak ze tendentzia, garai hartan ze tendentzia zen, frontoia, porque gaur egunean adibidez, bai alda esan, ez? Beste deporte mediatiko batzu daudela, eta igual jendien tendentzia beti da referentzia telebista, ez da, garai hartan, beste telebista esanez, jendia ze tendentzia zakan. Frontoiako afizio gehiago, entzat jolasteko aukera gehiago, edo ez? Bueno, aukera gehiago jolasteko etxauan. Baina bai gogo gehiago, igual, jende gehiago nahi zoan zestaz jokau. Etzan eskua etxauan gaur egun bezala adibidez. Gaur egun eskua dakazu telebizuan zuna ezundana eta gehiago. Leheno mutrikun etxen zan zestaz. Ginen frontoira zestaz etxea. Ez beste ideiak buruan sartuta. Etxauan ez eskua, o ez beste zestaz. Mutrikun, zate izut hori. Da gero gaur egun bezala futbolareaz fuertia zan. Danok etxen gendun, futbolian, da zestaz, da dana. Gero, gaur egun bezala, aukera etxen gendun. Zein hartu. Ondo. Joanko, galdera batzuk igual, seguramente, Mikel Beño hau barneratu egiko zu ez, da niri pixka bitxixa, ni ez naiz ez da mundutik ez nator, baina bitxixa iruditzezat, zestan, ez dirala entrenamentuak, ensaiua diala. Eta hori, nundi dator, azkenean, guk kirol batako prestatzen zeanean, berdin dio, zen motatako kirol batako, karrera, kompetizio, txapelketa, partida horretik beti dia entrenamentuak, eta kasu honetan, dia ensaiuak. Ze konsideratzen da, arte bat, ze konsideratzen da? Nik hori esan monoan, nik uste deitzezagola ensaiua arte bat dalako. Guretzat arte bat da. Danok dakigu ez dala bakarrikan jota, bota da, ez arte bat da. Bea espezu ondo erabiltzen, erabatea, ez da ondo jungo gauzia. Orduan ere ustez, da hortikan gauzia, da musikia dozela, arte bat. Orduan da ensaiua. Nikola ikusten. Eta Mikel, eta zuk ze konsiderauko zinean, zehar pilota isa ala puntista? Porque hemen azkenean, kirol honen barruan ere, izan pixkat, aparte munduko kirolik azkarrena izan, eta horrek gero, esplikatuko izu ezeatik da munduko azkarrena, porque igual jende asko ez dugu relazionatzen horrekin, baina beste esparru danetan ematen da pelota isa diala, eta zuen beti, zuen entorno beti puntista bezala konsideratzen zate. Zuen kasu honetan, zabiztenak, sistema barruen zabizten pelota isa, gehi Juanko eta hauek veteranoa dienak, ze konsideratzen zazu, pelota isa ala puntizia da, zeatik? Nik ustez ez da puntuan gabizenak puntista gala, Genean, danogea ez da punta lotuta, nik uste hortiatorla puntista eta. Genean gaur egun pelota isa, pelotiak relazionatzen den eusen izateakola, ez? Jendiak ez dugu esaten puntista egia honek. Pelota isa zea, lagunak esatik zuenean pelota bezala konsideratu zuen, azkenean ni eta zesta puntuan nabizena nik uste puntista gala, ez? Azkenean zesta puntua lotuta puntista eta hortiatu. Adosos, Juanjo? Ados ade? Azkenean pelota asko do, esku pelotia, palia da, gugea, puntistak, zesta puntako pelota isak. Eta gainea, ondo esatia zeo zer beti, o puntista edo beste zeo zer, guk erraminta erabiltzeu. Ez da eskua, guk erraminta erabiltzeu, hori dominauen bihar da, ez da berdina.
erremontia edo palia baitxa, baina hori da erramienta, hori domina egin behar da. Ez da, hau. Ja. Adibidez, horri lotuaz, ez? Kirol honen desberdintasunak, ez igual pelota beste mota batzukin lotuaz, ez? Bai alda konsideratu, ez da, eta nik uste hori harrotasunez aldala izan da, eskual kulturaren zabalkundian, ez? Beste herrialde askota laguntzaile izan dela, ez? Osea, Zestapuntak azkenian lortu du, noski, seguramente hartzai gara esanez, emigrazio gara hartan bai, baina lortu deu eskual kulturaren zabalkunde bat, ez? Ez da gitxo, Juanjo, zuk gaina bizi izan dezula herrialde desberdinetan, ez da egitzi da zu horri buruz? Bai, hori hola da. Azkenian, adibidez, Estatu Batuetan, Euskaldunak, Estatu Batuentzat zein da Euskalduna? Hartzaina, lehengoko hartzainak, untzianak, eta pelotaixak. Gugea representante horrek, Euskal Herrikuak, gugea. Izan geha urte askotan, pelotaixak. Ez bakarrikan Estatu Batuetan. Bai Mexikon, bai Italian, eta bai Txinan da Filipinasen ere. Uste, Zestapuntiak lan asko indoala Euskal Herrixen alde representazio horrekin, kontuen eukideatu zen, nire ustez. Eta, Juanjo, eta honi lotuaz, zuretzako eskualduna zela ikusiak izan dira hor ziar, ibilizaten ian, ez? Ze mota pertsona bezala, o ze balore erakutsi izan dizue hor ziar? Zaila, galdera, Juanjo? Zaila, bai, danetatik ando mundu honetan, da bai Estatu Batuetan, da bai beste Mexikon, da bestetan ere. Baina nire uste representazioa ona izan dela. Pelotai asko hangeatu dira bizitzen, beste asko ona etorri geha, baina pelotaixek ez dut behin ere problemaik euki kanpoko relazioakin. Nahi dut esan honekin, pelotaixea beti ondala, azepteuta ondo, eozein tokitzen. Bai Estatu Batuetan, bai Italian, bai Mexikon, pelotaixe izan da, pelotaixe. Zure kasuan, zenbat herrialde barkatu, segi? Ez dakizela esplikatu hori. Gu izan geha ondo ikusitxakuak. Aitor? Bai, hemen arazotxo bat eukitet. Ez, nahi nizun, galdu indet azken hori, nahi dut esan zu hainbeste herrialde desberdinetan ibiliza, ez? Nik dakidan ez bentsat, desberdineko batzutan bai, da frontoi desberdinetan. Entzuleak ikusteko, ez, lehen Zestapunta zakan indarra eta zakan tirada, esan geuna, aldizu azaldu nun ziar ibilizean, azaldu batxer igual, anedotatxo batzu, seguramente momentu honak eta momentu txarra pasako zinon, eta baita ere, gaur egunian pixka jendeak referentzia etxeko, zenbat frontoi zeuden, hor ziar munduan ziar banatuta, eta inkluso Espainien bertan, frontoi pila bat zeuden. Bai. Bueno, oain dela asko Espainien zozen, nire sasoian, zozen Estatu Batuetan gehien bat, 14 frontoi Estatu Batuetan, eta gero zozen 3 frontoi Mexikon, eta gehatzen zen bat Milanen. Gero Filipinas ere irik izan, baina momentu oain bai, oain ez, hau etzagoan hain klaro. Ni jokatu dut adibidez, Estatu Batuetan, 9 frontoitan jokatu dut. Estatu Batuetan, Mexikon eta Italian. Estatu Batuetan huelgan ere honitzen, 88an jenginan huelga. Gauzi izan da pixkat gaitza lehenengotik pelota asuntuan. Eta frontoiak huelgia eta gero ere etzozen hain ondo. Borreitxikan ere neukera hainbeste buelta eman den frontoidan eta.
gaur egun frontoi hortatikan, nik ikusieten frontoitxikan, zapaldueten frontoitxikan, bat bakarrik gehatzen da, Miami, eta gaur egun ere hor da din gola eta bera. Honekin nahet esan, nik ikusietela pelotia aukean frontoi irikitza eta gero ikusiet bat anak itxitzen du. Hainbeste urtetan, nire posak ere eman ditz pelotiak asko eta bai nire penak ere. Danetatik, nik esango nizuen, niretza politxi izan dela beti pelota izatia. Eta berriz izango nintzen, eta berriz zengo noan horrek egindako danak. Adibidez horre, bueno ez, igual goine Mikelek esango du ez da, baina horri lotuaz sortu zen sistera mugimentua ez, pixkat proiektu berri bat nun bizi berritzeko kirol hau ez da, kirol hau buelti emateko inflexio punto bat egon zen, eta, oain adibidez, sistera inguruan dauden afizionatu mailan, ez, 1300 pelotari inguru da biltzela lehen hau komentatu ditxe Mikelek, eta horietako Mikel zuzea referentetako bat, ez, azkeneko urtietan bentsat, txapelketa gexenetan horribilizea ez, semifinala, finala, eta gaina garaipen askokin, ez da. Orduan, bioi galdetuko nizueke, ez, proiektu honek, ekarri du innovazio punto bat, ez, azkenian gauzak aldatuen behia, ereduak aldatuen behia, eta nola ikusteizue proiektu honek etorkizuna izealdi honen eman? Ze ikusteizue, adibidez Mikel Zugezu, azkenian gaztetxuentzako baina referentzia basea, ez? Hor aztapenetan dabiltzen 8 urteko, 10 urteko mutiltxuentzako eta zuri ikusti frontoia jokatzen, mutilko frontoia beteta donian zuri animatzen, ez? Zu beraientzako referentzia eta gaina kiroletan referentzia behar dira, ez? Nola ikustizu proiektu hau etorkizuna bide, erronka bezala? Nik uste sistera proiektua sortu zuanetik, nik uste bai sortu zala ilusio berri bat, ez? Azkenean proiektu berri bat ilusionantia, azkenean hemen Euskal Herrian jolazten dana profesionalki eta udan betiko jendia jolazten normalian, ez? Azkenean sisterak eman digun aukeria Euskal Herriko pelotoian elkarna artean jolazteko eta esperientzia berri batzuk bizitzeko, nik uste bai sortu dela ilusioa, bai veteranuan artean, urte batzu eta maskixenan artean, eta bai unian artean, ez? Azkenean, sistera hoen dela 4 urte sortu zen, 2016an uste, eta lehenengo urtetik ona kategori bajuetan bai egon da jende asko apunta dana sexta punta. Hau sortu horretik nik uste ezala horren beste jendea atraituta sentitzen sexta punta. Eta lehen danak futbolea, indar berri bat hartu dela, ez? Sexta punta. Nik uste proiektu honek bai eman diola indar hori. Zu, Juanjo, iritzi dazu, zu pixkat beste perspektiba batetik agian ikusteizu, proiektua ez da, ze iritzi dazu, proiektu honen indarguniak etorkizuna behira, erronkak? Proiektua niretzat oso ondo indargoala lehenengotikan. Ze gauza lehenengotikan ondo etxen baia, gauzak ondo jongoia gero ere. Eta nire ustez, txistera hasi da ondo. Guretzat zer da klub danak batuta egotia baino, zer da hori baino hobio? Pelotai danen batuketa hori. Klub danak batuta pelotia ondo eramateko. Nire ustez hori da politxena. Gaitza. Gaitza gozen bezala. Baina proiektu bezala nire ustez da oso politxa eta ikusi deten honena. Bai, nik esango nuen igual, batxare zuei entzun da, eta aurreko egunetan da entzun da, ikustedetena da oso proiektu kompletua dela ez, porque azten da aztapenetik, eskoletatik, eskola berria sortu dira, aurpila bat, manual bate sortu da irakasketa sistematik bat etxeko, txapelketa pila bat sortu dira azkeneko urteetan lehenen zaudenak, orduan horren movimentu eta kalidadia sortzen du, eta falta da baina azkeneko erronka profesionaletako salto hori ez.
bai ni nabaritxu dezuen artien hitze txendizuenian, ez, lehengo hori ezingo dala izan, porque garaixak aldago txendia, eta badaudela artikulatzen, eta espero dala hurrengo pare bat urtean ikustia, profesionaleko eredu berri bat. Izango dela mundu mailako torneo desberdina, rankingen bitxartez pixka sistera dakan eredu hori, baina estrapolauta internazional gindoski. Eredu desberdina, ez da izango apostuei loturiko, bueno, beti apostua, baina apostuei loturiko profesionalea, baizik eta kirola eta espetakuloi loturikoa. Orduan, hor lanian atzeti dabiltzen horrek, emateuen pauso txoiek, 2008an, zaratak zeuden lau herrialdetan izango ziala zirkuitu horiek, profesional batzuk gehi sisterako batzuk hartuaz, ziala Mexiko, Madrid, Frantzian estatu batuetan, baina, COVID-en asuntoekin, dirudenez atzeratu egin da, gaina La Liga zauan, sartuta nik entzun detenez zirkuitu honetan, eta, ikusten detenez, Ekaitz bezalako, Mikel bezalako bat, eta, lehen Mikela izan etxe Ekaitz ere horre entzuten dagoela, estatu batuetatik, horientzako ilusio badala, ondoren gorronkak, azkenean, proiektu honek, zuek esan dizuen bezala, zimentu hona baldin badazka, urrengo urratzak emateko, dala profesionaleko salto horik eta zirkuitu itxitzeko, pauso importantia dela, beti innovazio eredua ikusiaz. Ez da hitxe zuek horrekin ados zaudeten ez? Bai, a ber, peloti erikitzia da gauzia, haunditzia, eta geixe bat pelotaisak jokatzeko da pelotia. Ez pelotaisak gelik egotia hemen edoan, ez. Pelotaisak doz eta joko den bihar dagoen, hori da gauzia. Eta bihar dan bezala, eta hori nahi dut ikusi. Da txisterak ere hori nahi dut ikusi. Nik uste da azkenean hori zuk planteutzun zirkuito hori profesionalin jolaztu munduan zehar biaja hori jolazteko ez da ize Ameriketa hori nik uste txikitxaz danok eukidula ilusio hori ez, Ameriketa jutego saltua. Zesta puntuan hasi gian umedanak esango izue, nik Ameriketa juteko ilusio hori eukidet ez. Baina gaur egun garaixak oso gaita dira, eta Ameriketa jutego saltua oso gaita. Azkenean, proiektu honek plantatu da zirkuito hori gaita da. Lehengo garaixeta guentzate ere oso gaita da, baina nik uste bai sisteran jokatzen gozenak eta bai betik datozen gaztiak olago proiektu bat ikusi ezkeo ilusioa sortu eta ez duela aukeri euki harko igual poleana eta junoz ez da. Zinean aukerak sortziakin zesta puntak jende getxo irazik edo ez, nik uste. Futbolian da ikusitzen da, telebistan zenbat botatzen den azkenean horre saldu itxeu. Zinean, hemen zesta puntan nik uste aukera geixongo hazian asko zume geixongo zeala zesta puntaz jolazten. Bueno, baina Mikel proiektu horren barruan basabiztate, azkenean zirkuitoko partidu asko streamingetik emateia, gero aparte TV-ek emateu, oain dala gutxi gaina zeu ere egun karixan, Noticias de Gipuzkoan azaldu ze, elkarrizketa bat egin dizute, batxare Iñaki Goikotxea, osa, Goiko esateuena munduko honenetakoa izan dana, hori azkenean urtiak garaixak aldatzea, baina ertentzun ondala gutxi entrevistaten esaten sistera sortu motio oso, nahi dezan basabiztela bide horretan, lortzeko divulgazio gexo nun erakartzeko ume gexo, ez da, Mikel? Sisteran objektibo hori izan da, azkenean zesta punta saltzia, ez? Futbola bezala, futbola saltzen bezala, zesta puntia ere bide hortatik eramatia, ez? Lau urtetan egin dana lan handixea da, baina hemendik 10 urtea proiektu honen segitzen behu, askoz geixo ikusikoan ikuste zesta puntia eta ez da izango gain bezala, ez? Nik uste alda bengo dala, hola jarraitu ezkeo. Juanjo, Mikel hori izketan zagoela, kanpora behira eta lehen etorzak burutapen bat, eta nik oso asko matxedeten pelotai bat, ez zula urte askoen, baina Bitxorio Andonegik, bere garaixean esan zian esaera bat, asko erabiltzeten hau hendik, eta guztatzen baina zuk azaltzi ez, behin gonbidatu zizeun etxea eta behar izan zian, etorreko nahi, baina atia hankakin joko dut, eta ostra, lahazian momentu hartan deskolokauta ez, eta dirudenez hori, esaera hori bastante
tipikua da pelotasen artean estatu batuetan, ez? Ez da itxaldizuna saldu jendeak ulertzeko zen egon esan, da inkluso erabiltzeko, ez? Etorkizuna begira. Bai, holaxe da, eta, bueno, erraza da. Hankak zebajo biharrezuzat, hankakin zebajo biharrezu batia. Eskuak beteta dakazu, jatekua, o ardaua, o zehozer eramatezu eskuetan, orduan hankakin jo biharrezu batia, ez? Ba, holaxe joan bihar da etxe batea, ardauakin da zehozer eskuetan eramateko. Hori da duzia. Eix esan, eza era, zesta puntako beste bitxikeri bat, ez? Eza era politxa. Eta praktikua, aparte politxene. Oso praktikua. Bai, da bere gunia esan zian, da zozetxio da ez, bitxor baizu, etxeko ati hankakin beti, eta jaja horri biltzen gabarrezka. Bai. Berriz, Ameriketa bueltatu da, Juanjo. Han, zuen egun normal bat, zestako profesionaleko egun normal bat, nola, jendeak pixkatu lertzeko, nola izaten zian egun horiek? Egiz esan oso normalak, deportia da gauzia, guten ginean batzuetan matineza zaka, matineza eta gaba, nahi esan matineza goiz da gabaz jokatzen gendun, guten ginean maikako amabisak aldian frontoira, han berotu, joka gurekin hilak, horita gero ertetzen gendun, bazkaldu, lasai, gero atzaldian berriz ere buelta frontoira, beroketak eta gauzak egin, da berriz ere gurekin hilak joka, eta gabaz etxea pun. Etxea, edo igual pare bazar bezala nugo, segunetan, hori ere bai, txeketu. Ozio ere bai orduan, Ozio ere bai orduan. Bai, baina, nahet esan, egun normalak. Ixabeti frontoian egoten ginean. Zenba funtzio, Juanjo, zenba funtzio egunian ziar? Ezatia dizun, behatzi funtzio txen gendun azte baten. Orduan horren nahi deuzan, bizi zinala frontoian, beti frontoian. Egun bat kenduta, libre zakaula, izteanak, zakaun bat askotan, bai goizez da bai atzaldez. Behatzi funtzio, asko. Baina, guztora. Eta garai hartako suposatzen ensaiuatik aparte, zuek gehiago profesionaletan entrenamenduak eukiko zinutela, ongo zinutela, ez? Tarteka bakarrik egunero hainbeste funtzioekin da, azteko funtzioekin igual nahiko izango litzake, ongo? Bueno, hori dana bezala nahi zuanak etxen zuan. Normalian, nik ensai hau ez nuan, ezen espaldimanakan zesta berrixa, edo igual lesio txiki bat, oda gero hortikan ertetzen, edo zehozer nakan geizki, da horrek baina bestela, normalian, behatzi funtzio jokauta, etxezea preparau jokatzeko, behatzi funtzio horrek, eta nahiko. Ensaiua da, ekstra bat zehozetako, adibidez, zesta berrixia peatzeko. Zure kasuan, Mikel, adibidez, nola da azteko martxia? Bueno, bain aurten pixka berezia da, ez? Covid-en asuntuatik, suposatzen partido gutxio batez, sistera zirkuitu ere momentuz bertan bera utzitxa do, irai arte, ikusi arte goera nola guten da. Baina zure, bestela egunerokua, bueno, noski eza profesionala, afizionotan punta-puntan zoz, ez? Baina eza hondik profesional eta berre epe motzien lortzezun izatia. Baina zure egunerokua zestai lotuaz da, ensaioen lotuaz da, entrenamentu lotuaz nola da, Mikel? Azkenean, egunerokoa ikasten hori, ikasi, frontoian ensaio ordu batzu da, ensaio ordu horretan frontoira joan, da hori, azkenen urtetan aldabin da, ez? Hartuen urte oso bakarrik nik egin ensaiatzen gaina, ze garai baten ekaiz da jongonaga eta honekin ensaiatzen hasi ginean, ero horrek Ameriketa guztian, ero gaztia baken hasi nintzen entrenatzen, oain horrek unibertsiari handoz, da, bueno, aurten bakarrik. Alda moduan goxerrekin nik uste bakarrik egin da ere asko ikasetela aurten, eta, bueno, aparte hori, noizian behin fizikoko entrenamendu batzuk, azkenean ez dira bai oso teknikoa da, baina fizikamente ere preparautu den behar da, ez? Bueno, ez gara zaintzen profesional bat bezala, baina, bueno, mantendu pixkat, ez hor. Oain, esan dizula goxerri, nik uste mutrikuk kasu honetan danoko arte elkartiek suertia dela, ez? Hor bi monitore potente dazkau, ez? Bat goxerri eta ez dira Juanjo. Juanjo, zenbat pertsona o aurro dazkau momentu honetan frontoian sartuta? 76.
2016, badia zenbaki potolua da, Bai. Igual Euskal Herriko klubik importantinetako izango da, ez? Porque egiz esan azken urteetan nahiko garaipen lortu dugu, aparte Ekaitz eta Mikel pareja oso bortitzak izan diala, ez? Oain Ekaitz esto, baina bai Xistera barruan da, bai Grabni eta beste txapelketa batutan, nahiko klub potenti izan da, ez? Azken urteetan hori ikusten dut, seinale hona dela, ez? Lana ondo indizuen seinalia dela, ez da? Bueno, gero eta ume geixo da, gero eta joko geixo atakeu. Eta, bueno, honekin ere nahi detezan, egizia da Ekaitz eta Mikelekin endeula asko, pareja oso ona izan da, oso ona. Eta, bueno, penia da Mikel hemen egotia da Ekaitzan, da guztauko zaten pareja hau segitzi ikusten. Igual ez, baina nun batzen ikusten jokatzen eurak ez. Bueno, handik ikusiko etxi. Nik uste baietz, nik badakitz baietz. Mundialen baten akaso. Gertauko da. Oain, hau nik uste eskolia mutrikun beti egon dela, ez da berrixak guretzat pelota isak egotia. Nere sasoian ere kuadro oso handixia zaken mutrikun, asko ginean. Nik uste gaur egun ere isa aiatzen geha da, lehengoko numeroa harta. Igual ez geha aiatzen, baina hortzen egon geha. Eta klub bezala, nik uste handixia dela Euskal Herri osoan. Nik esango noan gauza bat, nik uste ni urteetan, 12 urte ni joa asko ez, baina beste klub batzutan ikusi ez dutena da, adibidez guk dakan entrenadoria bezala Goxerri, nik Goxerrikin entrenador Juanjo bain dela pare bat urte sartu zen, baina beste eskolatan ez dola entrenadoria bat zuri kantxan laguntza izuna, zuri azkenean faioak da zuzentza izuna gainean dagoena, ez? Nik ez dut ikusi hori ez beste klub askotan. Nik hartutatik suertia gaula dut, ez? Bai, hori nahi esan pasiboan puntu importantia, ez? Azkenean zu zerbait bizitzen bezu barru-barrutik, gauzak ondo etxezu eta aparte laguntze jozu desarrollatzen beste, ez? Nik uste hori, bueno, ezauna dala, bixen dedikazio ezauna dala, ez? Da horrepa azkenean pasiboa sortzeu, ez? Nik uste Mikel hori transmititzeula, ez? Azkenean, ez? Nik uste suertia ukidela, azkenean beti doz momentuak azarratezen gana eta no, baina, bueno, azkenean pazientzia nahiko eukidara de bai, hainbeste Bai, ni neure buru ez neuke ikusik hor sartu eta gainera hortan adios, oiotogi harra da hori. Bueno, ez da intxarra. Bueno, nik uste zuei laguntze jesu akaso umia da umia zuei Juanjo pazientzia apur balantzen igual, ez? Bai. Eta gauza asko ikastea aitor, bai zestaz eta bai danian. Umiak inan egon da ikasten da aukean. Eta zestaze bai, Bai. Zestaze bai, a ber. Bai, hori hola da. Nik aurrera jarraintxua zekait, Mikel, galdetuko nizuke, zuk izan zuen zela, 12 urte ez di asko, nik uspuntutik bastante dia, gaina inkrementatzen juntzealako seguramente dedikazioak eta txapelketak eta gauzak. Galdetuko nizuke, zuk azkenean urte hauetan, pasauzu seguramente bikote asko, pasatuko zinun, txapelketak irabazi dituzu, batxare, eta nik 3 galderen nizuke bat, zein txapelketa da gexen markatu izuna, positibo bezala, zerrek eman dizun pena oain arte ez lortzia, eta bestia, zein bikotekin gustoko zasun galduzun hori irabaztia? Nik uste irabazitxako txapelketa bat, nik uste lehenengo aldiz irabazitxako txapela, ez? Ekaitzekin izan zen, eta, nik uste urte askotan behakin joka dutela, bai beste pareja batzukin, azken urteetan geixo, Xisterakin, eta nik uste txapelketa asko, ekaitzekin joka dutela, bai onda jende berxa, baina ez, oaingoz, ni ekaitzekin gauko nintzen, ez? 12 urtetatik, 10 urtetan jolaztu behakin, 2 urtetan aurrelari moduan jarri nintzen, da ezin izan behin jolaztu, baina, behakin guztako zaten zehuzea ondutxe irabaztia, ez? Adibidez? Apu esango zen mundial bat irabaztia, baina... Bueno, laster, igual, ez? Aurten ez, aurten berta-betak hunda, baina, ez? Igual akaso laster, ez? A ber,
aukeriak haun, da batea jolaztuko aukeriak haun, da, bueno, zoze politxe etxo mintzat, ez? Baizu, amestutako gauzak betetzeko bidea sinistia dela, Eta zu, Juanjo, zure garaixan, bueno, zu ja erretirauta zade, baina ze botatzezu faltan ez irabazi izana horrez, laizuna erdibidean, zerre markatu zu, ze garaipene markatu zu asko, o igual horrek eman dizulako salto kualitatibo bat profesionalidadean, eta zein izan da zuretzako eukizun, nola, igual aurrelarik, zu atzelaxia zinen, ez da, Juanjo? Bai. Zein izan da zuk eukizun, nola, aurrelarik gustokuena, ez? Igual ez dugu ezautzen, baina... Bueno, hau da oso gaitza. Dana gaitza. Oso gaitza. Jokatu dut aukean jendekin, aukean pelotarikin. Aurrelari honak, atzelari honak, gaitzada esatia zeinekin gustauzatzu jokatzia, askokin gustauza jokatzia, askokin. Eta gero ez dakatola zehozer lagadetenik etxeko edo ez nahi hola sentitzen. Gure sasoian ere Ameriketan jokatzen, kinila jokatzen egunero etzauan hainbeste. Bai, egoten zian kanpeonatuak urtero, pare bat kanpeonatuan txen bertan, eta gero jokatzen zian beste batzuk ere beste frontoiakin, alkarrekin danok frontoi baten, beste frontoiko parejakin, da horre gauza, Citrus bezala Orlando, nik ez dakat penaik, ni beti pelota izan nahi nuen izan, pelota izan. Gainea, aukean pelotari ikusitza zurekin jokatzen, eta ikusitza pelotari danak ondo jokatzen deuela, batzuk hau etxeue, bestiak hau, beste batzuk oso kompletuak, beste batzuk hau falta deue, beste batzuk beste hau, baina azkenian behidatzezu da esatezu, danak dira pelotari honak. Orduan nik hori ikasi dut ikusten. Osa, danen alde positibo ikustu izu orduan? Bai, ze pelotari danak zakeen euren alde positibua. Danak zaken euren arma txiki edo arma handi. Ezintzen duen esan, hau egin dado, behin erez, pelotan ezin dezu hori esan, deporte baten ezin dezu hori esan. Bestiak ere beti egiteu zeo zer. Nik ikasi dut hori errespetatzen pixkat. Azkenien ez dugu maten, baina taldeko lana da ez, dano dakau gure faiotxuak eta orduan sinkronizazio importante behar da ez, ondo ezagutzia bakoitzak dundakan gabezixak, hori kubritzeko eta norpea dazkana bestiak kubritzeko, ez da? Eta pelotan hori ikastezu, ze faio dakan, zer etxendoan oso ondo, horra ez dut nahi jun, zer etxendoan gaizki, horra nahi dejun. Nik etxeko tantua. Orduan ikastezu pixkat baloratzen pelotari bakoitza personalki gainea. Ze bere kontra nagoanian hola jokatuket, eta beste baten kontra nagoanian beste era batea jokatuket. Igual berdin isiadanakin, baina nahet esan personalki bakoitzak beti dakazeo zer eta ikusi bihartzako. Hori da puntua, peltotan. Oain, eskauko nizuekena da papelak aldatzea pixkat, azaltzen naizen, zu esate, zu Juanjo aintzinako profesionala izan dakuga, ekaitz, barkatu berrez konfunditzen beti Mikel, beti pareja lotzea izu eta Mikel izan da, da puntuan, referentzia da gaur egunean afizionautan, eta baina bisoken bizue komertzial lanak, zu bain, transmititzu behizue lagun bati, zaun bati, ez dizuen ezautzen bati, zeatik, ze emozio transmititzen zuen, ze sentitzen zuen, zestan jokatzen zuen, da zeatik apuntau biharko litzaken kirol mota honta, beste guztixa lagata. Ez da nien ez famatua, ez rekompensaua, zeatik, adibes ni, niri konbenzitu ez zeatik, ni sartu biharko nintzaken zesta jokatzea. Eta zeba guztauko zaten, zeba engantxauko zian, adibes, Tolosako, sistema barruan da bien Tolosako batek esatezian, beha korrikatik biltzezala, eta zesta proba nien, danu utzizula, eta engantzau zula inbeste, dana bolta usala totalmente zesta da,
goxerrirean txinen zunion, Joni esaten, berdina ez, da prosonetik, zola nahi bestize jakin. Orduan, hein komertzialanak, eta igual entzule bat nahi bareu probatu, oandik garaixan barin baro, zeba apunta beharko litzake, zestan jokatzea. Ara zein hau sartzen dan? Vale. Vale, nauko esan duzu. Ba, pelotia datorrenian, 150 kilometro orduko, harri bat bezala da, gogorro, harrixa baino. Eta zestie pintzezu, da, pelota hori gehautakoen zestan, zehozer sortzeu. Horrek, gehatzia pelota horrek. Da, erraminta hori dominatzia. Da, hor gehatze hori, da, onena. Eta gero, botatzeakuan, entzutzen detenian pelotia ertetzen. Eta paeta joten, harri gogor bat bezala, ka! Eta ez da, kinda, koda, ez, ka! Hori etxen doanian, eta ikusten detenian, pelotia berriz, 150 kilometro orduko, ez da geixo bihar. Hori da nire poz handixena. Horredanak sentitzia, sartu eta bota eta jo pelotiei. Da handixena pelotan. Disfruta etxen. Zu Mikel, zu ze batuko ziozun horri, o ze... Azkenean ez da jolatzen duzela, Juanjok esan da, kantxa barruan, zestaron pelotia sartu da, beste batzukin elkarri botatzen egitean nik disfruta hutset, ez? Nik uste asko disfruta hutset. Bere hasieran zestaz hasi nintzen, gero futbolakin naztan nintzen, azkenean bere zestil egitxoan, ze futbolian, enoan disfrutatzen igual zestaz beste. Igual lagunin ditxe bai, bastante ondo juntzat, txapelketa inguruan da, baina ni disfruta hutset. Bueno, hori lotutengo da, ez? Ondo jutia disfrutatziakien seguramente lotutengo da, ez? Zu disfrutatzen bazoz, emaitzak errezo etortzen di, ez da? Bai, hori egisa da, ez? Azkenean emaitzak oso onak ez dakan pertsona batek igual ez du aguantuko emaitza onak dakan beste. Orduan ez dakitz. Bai, pasiua, ez? Lehen aipatu duna, ez? Pasio puntu hori behar da. Bai, baina ordo gauzia ere, gustoen bihar zatzu. Egun honetan beti da errazo gustatzia. Danak ondorten ditz eta errazo da gustatzia. Baina txarrenetan ere eukibio kontuan egun onak ere etorriko jala eta disfrutak geula. Orduan ez da inbesteako hola... Baina, zuz ez da hasizanetik konpetitze mundu hortan sartuta gauza gondo junbaia pixkanaka azkenean geixo engantxatzizu horrek. Gaizki junbaia azkenean ilusioa aldutxezu, ez da gitzu. Gero da jendia bai juntzakona gaizki eta zesti asko gustatzakona eta handi segitxutzen da, ez? Baina gutiak lagundu itxo. Bai, ondo gutiak asko laguntzen. Oain beste galdera zail baten goizuet, bueno, igual Mikel lengo jo, porque igual Juanjok ez dakit eta danen aurrien ezak hau jarre evidentzian, Mikel, eske bitxixa da ez, askotan ez, kirol hau ez, kirol hau seguramente sortu zen momentuan arrazoi konkretu bat ongo zen, ez, sortzeko kirol bezala, ez, pelota bat erramintxa batekin botatzen, ez. Juanjo libroan goxo, Mikel, aberzu badakizu, zela sortu zen kirol hau, osea, aber badakizu, baizun aztapenetan nundi datorren kirolonen zentzua. Justo aurreko aztian guztiut Facebooken highlight newsek konpartitzen zuela, ez? Ez da, itxola, itxena guain momentuan nahi guratzen zela ditzeza, baina beste kirol baten zabiela, joko gar, jolako maten duzet. Hori da. Lesio bat eukizoala eta azkenean postura aldaketa bat sortzeko, aurrein zoala. Erramintxa bat sortu eukixagoa izateko. Hori da. Zu Juanjo bazakizun hori? Olako zehozer entzun da badak. Beste batek esan zian, zagoala eskuz jokatzen bat, eta min hartu zuela eskuetan, da orduan hasi zala erraminti erabiltzen. Bueno. Hala ikusi noana da, ez dakit. Hau da izan, zela hasi izan hau ba. Bueno, gero entzun dadakan neuk ere iparraldian adibidez,
hasi zala, erraminta bezala, zagoala guantia, hau hasi izan dana guanten arrozkuakin, eta itxuraz aura guante aura erabiltzen zen laneako baserrixetan da, erabiltzen zen ez dakiz zerra hartzeko da botatzeko, baina olako zeo zer erabiltzen zela guantia. Eta gero, arekin bat hasiko zen zagarra botatzen paeten kontra, eta gero hasiko zen pelota batekin paeten kontra, nik uste hola zizala, beste dana bezala, ez dakigu seguru, nik bintzat ez dut entzun behin ere seguru, hola eta hola izan da, pelotiakin. Orduan, kirol hau ere ingenioti dator, ez? Nesesida batez sortutako ideia batetik, ez da? Ematen danez? Bai, nik ere Mikelek esan duen bezala irakurri itxa daukatena da hori zen, errenterixako pelota, bueno, aristokrata esan behar zuen, garai hartan, eskuak ezaukela ondo, eta ebitatzeko eta ez galtzeko eta bar, sortu zela erramentsa bat, eta hortik datorrela ja evoluzio guztia, ez da? Beste historia maia horren buruan. Baina, ona da jakitzi ez, azkenean kirol baten sorrera, gauzazkona zela ez, herri baten eta bar, nundi datorren ez, identitate bat emate jo ez da, asuntu bai. Bai, oain ez dakigu zein izan zen lehen, da bigarren, da hirugarren, baina gauza bat badakigu, honek evoluzio ikideu. Narrozko guantiakin hasi izan, joko garbi eta horredanak, eta, behatu guain zelako zelako zen. Evoluzio izan da, de Volkswagen a Ferrari, ideo evoluzioa. Bizitza bezala, ez, azkenean, innovazioa beti hon behar da. Horri lotuaz, denpora asko ez dakolako, horri lotuaz bi galdera gustatu zaten, Juanjo Etxia eta bestia Mikeli bere iritzia nola dan. Juanjo, zu pelotak lehen gaina hola arrankatu dugu ez, konfinamiento denpora hau pelotak einaz egontzeala, orduan, pelotak guk ikustegu ez, harri koskor bada, abidera handi baten dihua, nola etxen dira pelotak, zein da prozesu eta gero zer bizi irauken dak ez, porque eskuz agian ematezako golpeatik igual denpora asko da, izan zestaz nahiko kastigatuko dira ez, orduan, jendiak mundu hontan ez gaudenoak ulertzeko nola da pixka prozesu eta gero bizi iraupenak. Prozesua da, beste pelotak bezala, latezko potru egin behar da, latez, bakarrikan latez, tirak, borobil bat etxen, da azkenian pelota bat etxezu. Gero, latezko pelota hori, adibidez, 100 gramoko pelota adibide bat ipintziaren, batzuk dira 80, beste batzuk 95, 105, hori da potrua, latezakin indatua, latezko tirak. Gero, horre ipitzezako lania edo arixa, lania edo arixa ipitzezako. Eta gero horren gainetik ipitzezako barruko narrua. Barruko narrua protegitzeu arixa eta potrua. Eta gero horren gainetik dikua guk ikusten deun kanpotikan narrua. Positxa kanpokua dan bezala. Lana daka asko. Hori esan dizutena pentsa, latezko peloti etxen da horredanak. Lan asko, gero, sartzen da nian kantxa, pelotia apurtzen da zeitxua. Igual ez, igual aguantaukeu, batzuk aguantaukeu igual ensaio osua, eta gero beste bat, esan Mikel. Tribun behintzat, probabilia egexoaka beste egun baino. Badoz tokixak ez pentsau, badoz. Baina tribuna adibidez jotezu bilgak, aura, hemenak, azkenian pelotia sufritxo etxeu asko, baina oso gogorra da. Pelotia beak paeta portzeu. Paeta da arrixa, bakizu kanterako harri, miruaitz kanterako arrixa. Pelotiak azkenian apurtu etxeu, harri hori. Pelotiak ere, bigak eta joten doanian, horrek etxeio ebaki. Eta horre bakitzen doanian pelotia, horria potroa aiatzen bada, igual pelota hori, igual ez teu balixo. Asko joten baio ez teu balixo. Gero dana daka, konpondu aldala, Rekupera gotxeia, ez? Pelota rekuperatu etxeia. Kanpoko narrua beti konpondu behar dezu. Apurtzen da, ekartzezu, eta kanpoko narrua.
barruko narrua gaizki baldin baka, hori ere bai. Eta arixa eta horredanak mugitzen badia, baitxe ere aldau etxeia. Hori ere gertatzen da, aukean bider jokauta gero. Guk aldatzen normalian, kanpoko narrua. Eta pelota bat, bizi guztirako da ondo erabilitza. Espada joten. Osea, inguru giroakin bezala reziklatzen ibiltzen gara pelota. Bai, aldia reziklau. Egizia da, azkenian ere bere bizitza daka. Ez da izango lehengoko bizitasun horrekin eta beti gura bakatzen. Baina, urte askotan alde zurkitu duna. Oso garestixaria ere, lan asko dake. Innovazioa hitzen deunean, Juanjo esan dizunen dana evoluzionala, lehenoko narru hartatik hasita oraingo gaurrengo zestak eta Volkswagenetik Ferraria aipatuzu. Txisterak ere nik uste dakan ambizioetako badala kirolau innovatzea dela, eta kirolau innovatzeko joku moldiak aldatzen ibili da, ez da Mikel, lehen partida, hendik jarraitu batzuk zian 30-35 partido soluziak, eta sisterak sartu duen modalitakoa da, seteta jokatzia eta erokita batekin, ez da. Zu, Mikel, zure esperientziagatik, eta gaztiozea batxare Juanjo baino, ze modalidade gehiago gustatzen zu eta zeatik? Zagat, modalidade bat preferente bezala. Zetak alde batetik altzatu ondo etorri, espazia azten ondo partidua, azkenean bi partido bezala di 15. Lehenengo zeta espazu ondo azten eta 15 izatea normalian zeta 15 galtzen bazu, aukeriagazu bigarren zetian buelti eman da ondo juteko, da partido irabazi alizateko. 30-35 izan dago partido baten 15 balin bazi joaz, ez da gazu probabilidade askoik partido buelti emateko. Altzako la eman, baina oso gaitu. Gaitzu, bai. Baina, desventaja daka. Errazoia dakazu hor, Mikel, bai. Ni preferente baina... Espektakulo aldetik ikusti behar duenentzako zeteka aberatzu da, Espektakulo aldetik zeteka politxo da. Azkenean intentzu da, ez dugu alixo tantuak partido baten bezala gotamarra, azkenean palo bat jote mazu gotamarreako tanto baten ez da bentaja gaixoa gazu, tanto gaixotuko, baina amagostea ez da iguala. Palo, explika jendie, palo zer da? Hore zue jergatan dira bitzizue, baina... Txarra, palo. Pelotia ez hartziaz estan, jaio itxia. Azkenean, guri palo ja naturalki eretetzago. Aruan joten duanian, palo. Esan dizueten bezala, komertzial anazozte etxen, jendie erakartzeko, orduan jendie gulertu bideu. Mikel, beste galdera bat ingo nizuke, innovazio honi lotuaz, eta lehen komentaren bezala, proiektu horren barruan, do edapena, edapena nire esan, aiatzia aldan masa sozialik esenetan, Eta, etorkizuna, gai honen izenburua esela erronkak dira, kantera eukitzia, etorkizuna dira. Hor badakitz, bazabiltzeatela lehartikerrekin, Markinako lehartikerrekin zabiztela, zesta merkeago edo asekible bat lortzea, Horre polimeruekin etxoen lanak, horre akordo bat sinatu zen 2019 da zabizta dela, zestan mota berri bat atatzeko, edapeneako batiz bat aurrak, azkenean teknikamente aurrak ikasten juteko, eta beste alde batetik, kirol eskoletan, da albadin bada, Esko Jaurlaritzakin lortzen da entideekin akordua aiatuaz, aldan foro eta masa soziala aiatzea. Hau, zuk ustezu honek, etorkizuna aldeula lagundu errazten eta afizionatu gehiago goten? Bai, azkenean zestia kirola behar ez da merkia. Zesta batek 500 euro inguru balixo izu. Gero goro bero segun zeinek itxizu, diferentia. Azkenean zesta batek bere mantenimendua bero, Azkenean zesta bat ondo zain izu, aparte, zuk pagatzun presioa oso garestixea da, eta denbora luzeako nahi zu egutzia, Baina azkenean, gaztetasunean, azkenean inok ez da, danak ez da aukeria zesta berri bat erostu gazteanean. Orduan,
nik uste base hori mantenitzeko bai etortzen dela ondo material sintetikoakin ibiltzea, bai merkioalako eta bai jende gehiago aldalako erabili, ez? Azkenean gure klubian plastikozko zestak nahi dugu sartuta duzuztet, azkenean hainbeste umek zesta berdina erabiltze du. Orduan, zesta bat hainbeste pertsonak erabilitza materiala aldauta azkenean gehiago aguantauke du, ez? Hombre, kristonaldia do plastikozko zesta batetik benetako zesta batea, ez? Baina, bueno, dirua aldetik daula nik uste asko laguntzen daula. Bai, gero sozializatzeko ere bai, ez? Mutrikun adibidez, eskola nahi bat eduan, seguramente frontoitxik hartuta zesto zaharrak alko da. Baina Hernani baten, esati garren, Hernani justu galarreta daka, baina igual beste herrialde baten ez dagoena frontoi zestarako preparatu, nahi bara jendia irakuti eta gain usani hori sartzeko, kirol eskola bezala seguramente asekibli izango litzakela, ez? Bai entzun denez ere, hori lehartikarrek egin deu material tipo batekin harina izateko eta batxare mindrezko efektu hori etxeko. Baina, bueno, haber probatzei zuen, da urrengo urteko emanaldi baten o txarla baten iztetxe zuen ez zuen, materiala komenta binona, baina merkatu hando eta gero eta sale gehiago dakau. Bueno, gitxi faltazako ordu betea jatzeko, eta orduan guztako esaten bi aipamen etxia bioi, bakoitza galdera bat, eta gero eskaera txiki bat bixoi, bale? Orduan, errezenak nazikoa aipamena, ez? Alde batetik, gai honen, solasaldi honen titulua da munduko kirolik azkarrena, eta momentuz horri inguruan ez dago esan ez. Orduan, Mikel, jendia ere pixka situatzeko ez, zeba deitzen da munduko kirolik azkarrena eta zein da lortu da abiaduretik handixenetako, ez da, kirol mota honetan, ez? 2017an uste horre Daniako frontoian hori montazuela, txapelketa bat ezela rekorra batitzeko eta bertan bertxuko Ibon Aldazabalek rekorra bat itxuzuan, 305 kilometro orduko lortu zuan eta horre rekor Guinness eman zizuen. Bere, kirol honen azkartasunan ikuste frontoira jun, zestaz jolazten dozenian ikusi eta bertan ikusten dela, ez? Azkenean abiadura handuxa erabiltzea, bere peligroso punto horiak, baina, bueno, disfruta dutzen da, ez? Azkenean nik eskuz da zestaz bisa ikusi dut, eta eskuzko partio baten, igual niri zestia gustatzatela, espertu itxe nahi. Zestako partio bat ikusten, ez da, izaspertu, beste intensidade puntu bat, horren traitxutxo da nik uste, ez? Igual, intensidadea eta ero presizioa, ez? Azkenean abidea horretan, lehen gauka azaltze zuen, ez? 160 km orduko, esan dugu como sin más, ez? Azkenean 160 km orduko, abidea asko, ez? Suabe bintzeko. Ja, 350 jungabez, ez? Hori nik. Hori ez, punta junga, baina batxare igual, jokamolde bizkorra da batxare presizio horrek laguntzen dolako sartu da botan behar dela, ez? Sartu da bota, sartu da kolokau, bi paete da azkarra jau behartza, porque bero, ez? Eta, bueno, eixe esan alado, konsiderauta ez bakarrik hemen solasaldi izango zelako, baizik eta, bueno, bai kirol bezala, hor ziarre komentatzen danien kirolik azkarrenetako bat, bueno, zestado lotuta, eta bere lekua topatzen. Ni, Juanjo, lotuaz, jake zu frontoian zabiltzen baitxere lanian, ez bakarrik monitore bezala, eta jende askok ez dugu egingo, eta gaina, seguramente mutrikuar askok gutxio, aurten, Zaratadoz frontoiaren 250. urte urrena ospatu behar dela, ospatzeko zala, bueno, bain, COVID-en asunto honekin ez da nola geratuko da, ez da gitxe datori hola dan, urte gitxioan, gexodian, da gero, bueno, ze aldizun aurreratu horren inguruan, ez da? Bueno, aurreratu ezin dut izera aurreau, baina bai, 250 urte diala, eta urten da, eta bai, zehozerren bihartzen, eta ez, zozer ez, gauza batzuk enbihartzian, baina orain uste dana atzeatu indala, atzeatu edo ez dakitxen golan, egiz esan, horretaz ez dakitxi zer, baina bai, 250 urte. Erraz esaten da, Erraz esaten da, mutruko frontoia dakazela 250 urte. Oain dela 250 urte hor behian, pelotan etxen zegoen. Zeinek esango zuan, Zeinek esango zuan.
Ostra. Bueno, ni bakarrik, bueno, ja, esan du bezala, ja bukatzen jun behar deu. Bueno, 1500 galderen goni zueke, baina bukatzen juteko, eta ikusiaz, bueno, aipatu dugu ez, proiektu berri bat dela, sistera, erronka batzu daudela, profesionaleko saltori nahi dela lotu, baina era desberdin batea, ez, pixkat biziraupen luzia eukitzeko kirol honek. Zuek afizionatuai, ze mezu zabalduko ziozun etorkizuna dira bakoitzak, ez? Pelota molde honen inguruan. Esperantza ukibela, ez dela ukibia, regresa, zaila, ze mezu nahi zuen zabaldu etorkizuna dira. Jendiak ere, indeu pixkat ziklu egin dugu, lehen gotik hona esplikatu dugu, ikusi dugu estatu batutako gaixak, ikusi dugu frontoiak, lehen zela jokatzen, oain dinamika greixak ez, esan dena kiniela eta bar, bi epoka desberdinetako pelota esozozte, bat esperientzia askokin da bestia bizi luzia aldoan euki eta gaina afizionatu mailan oso ondo kolokauta dagoena Mikelek. Orduan, bai gaztetxuek entzutzen daudena, inkluso berri batek sartu nahi bareu, ze mezu nahiko ziozuen zabaldu? Disfrutatu. Disfrutatu, bai. Eta kontu neuki gauza bat. Azkenian pelotan etxia da oso politxa. Ez dakiz ze etorkizun ezin dugu esan zela ibiliko gehan gero, hemendikan 10 urtea, 20 urtea, handixak izango gehan o txikixak izango gehan. Baina gauza bat bai, pelota isak izango geha eta pelota isa izatia gustogu da. Da pelotan etxia da gauzeik politxena eta onena. Nik futbolien ere indet eta beste gauza asko indet eta pelotan etxia da politxena. Sentimendu hori pelotia sartu eta bota da, kik da, kak da, zahata horrek frontoian da, hor kantxan egotia da nena artian veloziade horrekin, nire lagunakin jokatzen da dagoanik politxena. Eta hori ulertu bihar da. Ez zerren bihar den, noa jungo gehan edo nun jokauken. Ez, pelotan egin geu eta ondo gainea, beti bezala, beti indan bezala, pelotan ondo egin geu. Zu, Mikel, disfrutatzea komenta izu lehen? Bai, hori, azkenean disfrutatzea, ez. Dana bere garaxan eukoa, beti pase batetik gazteza, ez. Danian ez da zu momentu honak hasi zian momentuan. Momentu honak gaiauko ja, ez da, nik uste oain komentatzen hongan bezala sistema honek evoluzio honekin jarraitzen dugu, azkenean ilusio horrekin mantenduz jende gexiongo gala, ez. Azkenean nik zautueten jendia prodoana esateu kantxabarroan zesta zibiltzea sentazio politxo bat bezala, ez? Konsideraukoan disfruta bat dizula, azkenean. Resultatuak aparte ala eta horixe, disfrutatu. Ondo, orduan, gomendio izango zen, Juanjo pelmada ematia eta jende dana probatzea da sartzia, kantxa. Hori da, etorri. Hori ondo beha. Bueno, egiz esan, Mikel zuk esan dizun bezala, sistera proiektu horretan gezurra ematen dugu, baina 1300 pertsona, 1300 pelota edade desberdinetakoak murgilduta proiektu horretan, klub guztixetan, esan dizun bezala lehen, 7 provintzia daude parte hartuta, kanpoko provintzi batzuk gehi, estatu batzuk eskatzen daude sistenan sartzeko, eta hori esanguratzu ez, azkenean, kirol honetan sortu da mugimenduen referentzia bat, eta aberre ondo kulminatzen den proiektu bat, faltazakun 3-4 pauso horiek emanaz dela profesionaleko salto hori emanaz, dela klabia dela, azkenean divulgazio aldetik egexoteko, eta benetan, urrengo baten ez konfinamentu batetik, baina udaletxia, kasu honetan bezala, beste zerbait mai inguru bat sortzen dugu, gauden beste parametro batzutan izketan. Nik bukatzeko, barkatu Mikel? Bultzai emate zuen bezala zestia ere emateko. Gana maia igualen jarri bintzat, ez da gitxo. Ez bat itxioa beste batek itxio daula. Bai. Bidien godu bidia. Nik bukatzeko, eskerrak eman bisoi, pazientzia gatik lehen da bizi, arazo teknikua gatik berandu ibili galako. Bigarrena, seguramente galdera batzuk nahiko igual zailak, komprometio inozo zailak izan dialako, eta eskerrak eman bisoi, zehitxu holaxen, batez ere Juan Josuk referentzia eta hori ez,
dinamika sistematika hori goxerrekin batea sortzen, ez, aurrak engantxauta eta ez lagatzeko, beti izaten da, ez doana lagatzen jarraitxu etxeu, lagatzen doanak gezkitzetxe oso zailara beste bat hurbiltzia, eta zuri, Mikel, opa dizute saltu lehen bailen ematia gora, profesionaleta, eta hori ilusio hori transmititzu eta egurra, baizu, oantxe arte bezala. Mi esker bixoi, Vale. Venga, venga,